Datu positiboa da, Gaikaiko bilketaren hazkundea, sortutako hondakin konpurua ia handitu gabe. Are gehiago kontuan hartua, 2020an gutxiago kontsumitu genuela, COVID-19ak eragindako ezoiko egoeraren ondorioz, eta horregatik espero izatekoa zen iaz hondakin gehiago sortzea. Beraz, oso datu interesgarria da, hondakinak hobeto banatzen ari garelako, eta Gaikako bilketa hobetzen ari garelako. Nafarroako herritarrak, beraz, zoriondu behar ditugu, hartzen ari den jarrera eta batez ere konpromisoaren gatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.